Gaur, iraiak 6 eta baldakizu ezer ospatzen den gaurko egunean, Ordiziako Idiazabal Gazta txapelketa, bai, eta horretaz arituko gara gaurko saioan. Juhu! Kaixo lagunak, eguerdion, eta leire ongi etorri, zer moduz? Osondo, eskerrik asko. Ze, gaur Ordizin eguna hundila, Idiazabal Gaztan txapelketa, utzi zaituzte honea etortzen, justu? Ba, justu, gaur laneitia tokatzen da, eta, bueno, baina gustora etorri nahi. Antxe ongo diaguantxe puri-purian dastatzen dena, ez da? Laizterateako atxapelduna, ez da? Hori da. Ondo, zukaldian zemuz moldatze zea? Etxeko, zukaldea egiteko ondo. Bordune arki, hoize da garrantzitsuena eta. Bueno, eskerrik asko azteko tamen gazta garri zulako, hementxeak hau, 2016an irabazizun gazta, Ordizin, eta gaur ingo deuna da, barrengorri batzuk, oilaskoz beteta, Idiazabal Gaztan saltxa bat, eta gero hemen gazta eta irina eta rautzakin, bete ingo dugu hor txoixuakin, eta ingo dugu beste pintxito bat jateko. Ondo irutzen? Primeran. Adilagunak, ibiliko gea nola ez Ordiziko txapelketan arira, taldi berian, barrengorri haue prestatu. Bueno, lagunak, eta leire, garatuko izut pausuz nondik noa ibiliko gehan errezetaiteko orduan. Ados? Bueno, esan deun bezala, ingo deula barrengorriak beteta. Ingo deuna da, barrengorriri txortenak enduko jau, utziko ditugu utzune batekin gero bete alizateko, eta ingo deuna da, txortenakin, tipulinakin, ondo txikitu eta gorritu sartaian, nahaztuko deu, mazpaxakin eta pinasiekin, eta gero, hoi dena nahaztuko deu, noiaskuan aragilakin, ja pikatuta daola. Botako diogu gatza, botako diogu piper pixkat, peresilia pikatua, eta baratze huri hautza. Ingoitugu bete, eta gero emendakau tempura irina. Tempura irina, ingo deu, ur pixkatekin, urotzakin, hobetu izatela, gero, erresago azteko zutan, ingo deuna da, tempura prestatu, barrengorri guztia bertatik sartu, eta prejituko ditugu oliotan. Eta hori izango da, plateran oinarria. Baina, ingoitugu nola ez, guzti, Idiazabal Gaztan saltza batekin. Ingo deuna da, bitipulak ondo txikitu, ederki gorritu, ondo potxain da daudenian gatza puntua jarriko jau, pixka bakarri gatza, zeatik gero gaztak emango dio bega gatza puntua. Botako dio gero esnia, gazta botako deu, krematuko deu, eta hori irabiliko deu, barrengorrin gainetik botatzeko. Eta gero esan deun bezala, hemen, ingo deu bolitatxo batzuk ingoitugu, hemen da gau gazta, dakau harto irina eta arrautza. Masatxo bat prestatuko deu, masatxo horren bolitaz batzuk hartuko ditugu, zulotxo bat ingo dio, eta ingo deu nena azalak endu, eta aragila sartuko dugu barruan. Bolatxoak itxiko ditugu, eta prejitu ingo ditugu. Eta ere bai jarriko ditugu, platerian lagungarri bezala. Ados? Ezin hobe, ezta? Primeran. Bale, oso ondo. Bueno, nik hasiko naiz barrengorrik eta tipula txikitzen, eta zuk lagunduko jazu, tipula bi hauek txikitzen. Ondo? Nega arrasko itozu tipula mosten? Ba, normalen ez? Normalen ez, gaur ezin egarrik, Bueno, hemen dazkazu, azalak endu jozu, zeatik gero ez teu pasatuko eta eserre, kendu pare bat azala, aldezun txikilenain, eta hola gero ez teu pasatu eta eserre, bale? Oso ondo, eta nik esan bezala, tipulina txikituko, gorritzen jarrikoet, eta gero barrengorrin txortena botako eskiot. Bueno, konta iguzu, eguna hundila gaur, Ordizin, ez da? Bai, oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua, euskal jaiak, ez da? Bai, azkenen, bueno, Ordizin dauzkegu herriko Santana jaiak, eta gero beste egun oso berezia, iraieko euskal jaietako azoka berezia, ez da? Azkenen izaten da gure urteko azoka berezi garrantzitsuena, eta bai, egia esan, jende asko jai hartzen du gaina, ez? Egun ondila. Bai. Egia esan gaina gaur, aitai zoriondu nahi diot, gaur iraiak zei dia, nire aitan zorionak dia, bai, eta zoriondu nahi diot emundikan. Aita zorionak, Bueno, aitare, jungo, igual, vuelta bat emango, ibiliko da, seguro, aski lagunen batekin vueltaka. Ba, etorri izan du da askotan, bai. Bueno, zuko fradiako kidezea, ez da? Hori da. Zenba zaudete kide bertan, zenba kide? Ba, kidek izango gea, 70 inguru. Gero, bueno, hor gaudenak
esan dezagun, lanean une oro, 15 bat edo gaude juntakide bezala. Vale, urte osoan, 15 buru belarri antolatzeko? Bai, ze ez dago bakarrik. Kofradiak urtean zehar beste hainbat ekitaldi antolatzen ditu, eta azkenean, Danian egon berda, eta ondo antolatu behar da, ezta? Bai, badauke bere lana, bai. Ona. Bueno, noiztik antolatzen da txapelketa, nola sortu zan hau? Bueno, lehenengo gazta txapelketak ordizin, 1904 edo ospatzen omen ziren. Ja badago horren konstantzia. Gertatzen dena da... Orduan ja Idiazabal gazta zan? Idiazabal gazta deitze zan, edo noiz? Bai, Idiazabal, jatorri izendapenak jarri zion izena, ez? 89an. Baina aurrez azkenen gazta berdina zan. Hemen bardi latxaren esnekin egiten da. Baina etxekan denominazio hori Idiazabal gazta etzan ditzen. Orduan ez. Eta orduan hasi ziren lehenengo gazta txapelketak. Eta gaur egungo formatuarekin, 73an. 73an. Aurten 50 urte betetzen ditu. Oso urte berezia da guretzako. Ona. Bueno, eta bertan, ze topatuko dugu, badakigu gazta lehiaketa izaten dela. Bai. Zenbak hartzai, o zenbak gaztagile topatuko ditugu bertan, zenbat jungo dira? Ibiltzen die 50-60 gaztan artean. Hortxe ibiltzen da, bai. Eta nola da, nik galdetuko izut, nik juntan nago, noiz daztatzea, nik tokatu zait Idiazabalen egotia bertan. Eta kontatu jendeei nundik nola daztatzean gazta bat, zer eraman berduten lehiatzeko beraiek, gazta seguru. Ez dakit zenbat, gazta batean eman berdute, bi. Behak aurkezten dute bakarra. Bat. Egiten dute familia arten daztaketa, gaina hor dizira eramateko, izaten da, etxeko gazta erregina. Eta orduan... Baina iriki arte ez da jakiten askotan, Ez da jakiten, gero gaian sorpresa, hor da barazua, Orduan, kontu handikin ibiltzen die, gazta aukeratzeroko orduan, bai. Eta zezan behar nizu, eramaten du orduan gazta bat, nola azten da lehiaketan? Nola egiten da daztaketa? Zenbat maikide daude epain maian? Bai, badaude 7 mai, eta gero, mai bakoitzean bermatuta dago egon behar dula denominazioko Idiazabal jatorri izendapeneko teknikari bat, seguru, gero egoten da sukaldari bat, baita ere seguru, eta gero kazetari gastronomiko bat, eta gero baita ere batzutan ekartzen da pertsonaien bat, pixkat, Xelebren bat. Glamur hori bilatzen, ez da? Hori da, baina batzuk bai edo bai daude... Ni ez dakik jungo nintzen, sukaldari bezala o xelebre bezala, bontxetu da, gaz. Hombre, nik uste badakizula zuia nahikoa, sukaldari buruz. Bai, xelebre bezala, bai, Ondo. Eta gero hor ditugu beti, gure lehendakaria, maiko lehendakaria da, Juan Mari Arzak. Eta gero beti ditugu, fijo batzuk. Oiek, agendan beti gorrian izaten dute egun hori. Bai. Eta nola juten da, adibidez, gazta erdila badakit ezin dala jan, zoke gero irabazte una, beste erdi hori sorteatu itea. Orduan, erdi hori, zenbaten artean daztatu berdi? Mai guztita juten dia gazta guztik, edo? Horre egiten dana da, 7 mai horietan banatu egiten die gaztak. Egiten da zozketa bat, lehenengo txuriak eta gero ketuak, denak batea parte hartzen dute, ez die berizten. Berdin du ketuan irabazlia ez da, eta normalen irabazliak bakoitzak erabakitzen du, eta aurkezten du. Eta gero, mai bakoitzean, tokatzen dienak, dastatzen die. Eta gero, 14 oberenak, mai guztietatik atera dien 14 oberenak, finalera. Finalista, eta hori bai, danak dastatzen dute. Eta horiek ja, denek, hori. Kontatu pixka, ni badakit, egin behar dala bihatzakin zanpatuta bere lekuneon, gero berruko begillak deitzen dioena, ze gauza hartzen dia kontuan. Bueno, hor, azkenen epaimaiak bakoitzak du bere pixkat bere guztua, ezta? Baina bai egia da daudela zenbait baldintza nahiko orokorrak direnak. Alde batetik, hori, adibidez zuloena, begiak esaten dana, lehen garai baten esaten zen itxua izan bartzula gazta, ez zula zurek izan behar, ez, gaur egun ez. Gaur egun badaka baten bat eukitzia, ez da? Izan dezake, baina era naturalki sortutakoak, ez, ez dakit, hola, grita handi bat, edo zartadura handi bat, edo olako zerbait, ez da? Oiek ez, du begitxon batzuk eukial ditu, ez da? Gero, adibidez oso oinarrizkoa da, gatzagiaren gustu hori, artisau gaztak gatzagi naturalak egin daude, beste sustantzi bat eukitza, ez da? Eta hori ere nabaritzea, ez bestelako, azkenen esnekin egindakoa da,
izan behar du esne zaporea, esne dute. Bestelako zaporea rarok azaltzen mani badia, baina Ja, horrek ere kale, ez da? du balio. Bai. Eta ze botatzen zaio? Batzuk botatzen dio igual zapore pixkaten bateko zerbait? Ez. Zapore katatzen media, behaiek atea dialako dia, ez da? Hori da. Bai. Hor batek esate zigun, ustez aritz ganboa izan zala, Bai. batzutan gaztat somatzen deunian zapore gehiagi, pixkat ikullu zaporiak, eta esategu garbiketa zerikusia ondila dakala, gero gaztan zapore horiek esateatzeko, ez da? Gaur egun egia da, Ia danak ateatzen dira garbila. izendapenen barrun balima zaude, garbiketa erabat bermatuta dago. Baina, bueno, gara batian behintzat tokatzen zala batzutan igual ikullu usai hori eta esatezun zalan... Izan ziteken horregatik, baina gaur egun hori gertatzea arraroa da. Ze gehiago topatu aldeu kalte iteiola indu nahi? Bre, izan leike, kolorea ere, ez? Azken nahiko uniformea izatea, ez? Ez izatea inolako, hemen iluno, hemen besteago, ez da? Edo inkluso, lehenengo ikusten da baita kanpotik gazta, bea. Hola, nahiko forma hona eukitzea. Buelta eta buelta ondo emanda etxian, ez da? Hori ere baloratzen da, lehenengo ikusten da kanpotik, eta gero ja, mozten danen ja... Barrutik. Bai, esaten du, ez da? Oso obalatua daudenak eta ez zaizuela gehiagiko gustatzen, ez da? Hori da. Eta gero zaporea noski. Hori ezinbestekoa. Garrantzitsuena. Usaia ere, usaitu iten da, beti, ze usai zekartzen dizun. Eta gero ondoren uzten duen zaporea ere. Arra guztua edo esaten dioguna. Bale. Buke esate jona, ez da? Buke hori ardua eateguenak eta. Horrek badu ere garrantzia. Ados. Tokatu zaizu zuri behin maioiotan egotia paimai bezala? Ni antolaketan ibiltzen naiz. Ni epaimai... Gustatuko litzaidake, baina... Oso kotizatuta dago. Bai, ai ama. Bueno, ezaugarrietako nagusitako bat, Idiazabal gaztan dela, ardi latxan, esne gordina, ez da? Hortik aurrea, ze gauza gehiago barruan sartu biara? Tamainan, edo ez dakiz gehiago, edo... Bai, tamaina adibidez, bada hor kilo batetik 3 izan lehike. Baina, normalen aurkitzen ditugunak, bat berreun, bat irureun horri biltzen dira, ez da? Normalen, bai, ez da, hola egiten da. Eta gero, gantz aldetikan ere, badauka bere proportzioa, gantz askoko gazta da, baino gantz osasuntxua, eta neurrikin jate bali da, ez da... Osasungarria, benetan, bale. Eta gero, esan deuna, gatzagi natural hori, artisau moduan egiten dutenak, erabiltzen dute... Bai, ardilan barruan dakan... Estomagotik ateratzen den, gatzagi hori, ez? Eta horrek ematen dion, baukitu berezien. Hala da, guke bai egila esan, izekok eban erakutsi zin, eta etxean iten gendun mamila, eta zedez berdina dan, beste tanto horiek bota, o benetako zeak antzakinin, ez da? Ez da kaser ikusi. Bueno, hementxe, lehendabiziko urratzak, eman ditugu. Ja, tipulak martxan jarritugu, negarrik ez teguin, nahiko ondo. Bai, ondo. Vale, eta ingo deuna da guain, tipulina horrei, barrengorria guen txortena bota, eta erreportai bat ikustea jungo gea. Eta erreportai ikusiko zu, berezi izango, Indeu, kale atea gea, eta galdetu deu, mantxako gazta, Idiazako gazta, bereizteko kapazak dian. Eta, ze topatzen duen. Guazen bertara. Zein da Idiazabal eta zein da mantxego, hori asmatu behar dut. A ver, eskuetu hemen. Azala bere izti daiteke, baina aukenduta dago. Hau mantxego eta hau Idiazabal? Moldeak, Idiazabal gaztaren moldeak eta mantxako gaztaren moldeak, badakizu mantxakoa da marraduna eta hemengoa da pixka bat ezberdina. Igerri daiteke horretan, baina gero zaporean, zeratik adibidez hango ardiek beste erabatetako belarra jaten dituzte, ez? Hemengoa belarra karakteristika batzuk ditu, igual ezetasun gehiagoan, igual belarra lehorragoa da, eta gero ere beste tipo espeziak eta orduan kutsu desberdina auki dezake. Idiazabal y manchego. Eta zer gaitik? Saborea. Saborea dauka... Gogorra, pikante pizke bat. Kemengoa, Bueno, mantxegoa oso gorra da. Hau izango zen Idiazabal, usainagatik. Ostras, oain saborea, beste gauza bat esatit. Itxura danako nadakate.
baina niretzako hau da, Idiazabal. Ba, itxuran aldetik biak oso onak dira, eta oso antzekoak. Azkenean, ondondua baldin badago, eta ardi ez ona, ba, bueno, biak kategoria askoak izan daitezke, baina, bueno, beti lur gurea, ba, pixka bat, ba, gurearen alde joko dugu. Eta, badakizu ze esneakin egin da duten, ze animaliaren astea? De vaca, ¿no? O de cabra. ¿Eh? De oveja. Biak ardi esnearekin egiten dira. Bueno, ba, gure gazta, ba, ardi latxaren esnearekin, eta mantxegoa, okerrezpanago, hango ardi esnearekin. Irapostua da, uste, Idiazabal hau. Hau dut. Hori uste. Ni bentsat hau. Nik uste dut hau dela Idiazabal eta hau dela Mantzego. Saboreagatik aldatu jet. Idiazabal hau, eta mantxego hau. Argi daukat, bai. Idiazabal eta bestea. Duda handiak ditut, ba, pixka bat freskoa dagoelako bestela, eta, bueno, baina zulotxen gatik eta hola, ba, barruan, nik esango nuke onduagoa dena hau Euskal Herrikoa dela, eta beste hau mantxakoa. A ber, ba, ez, arrez. Ez badut asmatzen, pues, kolleja bat, etxean. Idiazabal eta Mantzego. Pues ondo? Ai, pikara, betez, pollo, asmatu inet, baina oso seguro nire. Probatu dinen hemen. Una vuelta... Ah! Kale indet, ez? Aina, hostia. Ze gaizki gatu nahi zen. Idiazabal... no. Pues no. Kolleja bat. Ai, ama, kolleja ez, gaztako, eman berdi genion hauei. Ai, ama, egia esan, nahiko duda aukidu jendiak, ez duen asmatzen, Bai, normala da, Normala da, mantxakoa ere bai artizago balin bada eta esne gordinak indin balin bada, antzekotasun desente topatu ditzazkegu. Nik uste du, aiet. Bai, ez da? Bai, adibidez baketu izango balit. Horre erresago harrapatuko zuen, ez da? Agian gauziko lukete gehiago Idiazabalekin, bai, normala da. Oain adibidez lehiaketetan naturalak gehiago ematea, edo ketuak zenek irabazten ditu lehiaketaz, non? Bai, horre ibiltzen da, Bai, berrogeita mar, ba. Baina leheno gehiago ketua, no? Naturaleak adijoa historia? Edo alde... Bueno, konsumo aldetik agian bai, baino lehiaketatan ketuek arrakasta handia bai, ikaten dute, Ez que gila esan, bueno, Bai. naturala eharra da, baina tradizionala beti ketua izan da komiatertzea, bordan beti zolako beko zua martxan, ez da? Idiazabal egiten zaren txabolan, han ontzen zan, eta han sua zeon, eta han denak ez ezien. Eketzen zan hartzaile, txakurre, eta gazta, denak. Bai, eta ala da, bai, berez, eta egia da, Euskal Herritik kanpo, Idiazabal normalen Ketua, kanpoa guten diana, ketua bialtzen dira gehiago. Normalen bai. Bueno, Leire, hemen ikusi zue gure tipulina barrengorrekin zeitxura hartzen nahi dan, tipula ebai, hemen botako dugu esnia, eta gero gazta dan arraiatuta, krematzeko. Vale, hemen betegarria iteko, botako eta honea pinaziak eta mazpaxak, eta hau gordini sartuko dugu, gordini sartuko dugu, eta gero tenpuna ningo da barrukua. Eta zu lagunduko jazu guain, ingo dituen bolita horiek prestatzen, bale? Ingo zuna da, bertara bota, irina, arrautza eta gazta. Eta ea zemuzko masatxoa gelditze zaizun, bale? Dena. Bai, dena bota, meurtuta dakau, orduan bertara bota, eta gero ingo deuna da, ja, txistorra iriki, aragilatea, eta ja bolatxoak egiten jungo zea, bale? Eta ni esan bezala, honea botako ditut pinazik, horrela xe, bale, botako ditut mazpaxake bai, ahi zegoizua dira mazpaxake, bale, eta gero, ja, zutatik kanpo, botako jot aragilai, pimienta, piperra o baratzuri hautza, eta betetzen jungo gea, gure erretxikoak. Eta Leire, hain ospetsuan dan enkantia, Idiazabalgo gazta ordiziko lehiaketan, diru hori geho noa jutea? Ba, hori bain bideratzen da, bueno, jende eta elkarte de xente dago, ba, adineko jendearen alde, ba, lan egiten duna, eta proiektu horietara bideratzen da. Bale. Egia zan, zein izan da garestien saldudan gazta erdi hori? Ba, izan zan, ustez 2014, esango nuke, ANPO kooperatibak, Idiazabalgo kooperatibak 50 urte betetzen zituen, eta beraiek erosi zuten 13.000 eta 50 eurogatik. Aia, ma, hoi da, gazta garestia, baina ona, bagizu esaten duela gazta, urte guztian egunero alda jan gazta, baina gazta bat urte guztian, esateu. Ja, ba, pixka jan behar
dala, pixkate. Bai, hoi egia. Edo bestela parmesano handi bat hartu, Hoi da, handi hartu eta orduan gehiago. Segila esan, ze ondo sartzean gazta pusketa beti, ondo baskalduta geho, intxaur pusketa batekin, osea zerrekin, Bai, kuñatxo bat janda, primera. Bai. Gauza erra da gazta egia esan, Bai, oso ona. Eta hori, ketuan eta ez ketuan eta, hoiz esate borduan jendiak, bez, oso tradizionalak diana ketua gehiago gustatzea jo eta guain naturalan bila dijoa jendia edo... Nik uste gusto gauza dala, bai, azkenen badao, sukaldari, hola, bintzete, mai garrantzitsu hortan oten dienak, nik uste ketun zalek diela. Bai, Bai, gero sukalden ere ala erabiltzen dutelako, irutzen zait. Vale. Baino, bai, normalen nik uste dela gusto kontu, Eta, bai, eta atzerriko jendek, eta ohituta dauden agian gauza ketuak eta jaten, bai, Europa iparraldeko jendeak, eta horiek nik uste ketua nahiago dutela. Bai, azkenean Europa iparraldekoak, beti izan dira, izokina eta angila, eta histori beti ketuta, ez da? Bai, baina hemen gazta txuri natural on bat, baita ere izugarria da. Latza, eta gaine igual bere zaporia gehiago harrapatzen zuen, bai. Ez da igual biketun artian, igual zailago da nabarmentzia bereiztia, baizik eta bi naturalenetan erresago igual, ez da? Begia da gaur egungo ketua ere oso suabea dala, ez da garai bateko ketua, Ados. Bai. Bueno, ikusi zuen, mendako gordinika, botako jo betegarria barroa, eta gero, barrengorri beteko ditugu. Nik uste pizka sobratingo zaitela, baina gero haure makarroi batzu botatzeko gauza eharra, Ze musko itxura hartzen nahi da hoi, Leire? Ona. Neriak eharra hartu duta. Haure, bile dago. Oso ondo, ingo izuten adabitu. Hau jetxi bera, eta kendu pizkatonei asala eta aragi jatea, bale? Eta aragi jat, ni usten dut, pusketa arekin nahikoa dakala, oso ez tezu erabili behar, bale? Bale, konforme. Venga, oso ondo. Eta nik inbiar detena da, barrengorrik bete, eta gero gazta raiatu ja botatzeko horrean. Baina, bueno, hau murrizten nahi zaigu, zua jetxiko jot, eta gero xio botako jogu gazta. Bueno, eta bertan, lehiaketan, bakit bebeinoetan, igual, jende berdinak errepikatzeu, irabazteu berriz, ez da? Bai, gertatu da, jarraien irabazte ere, aldin baten, Bai, Bai, hori oso zaila da. Jo, pero zaila baino zailo, ez da? Gogoratzen naiz, Julen Arburua, lekarozko... Jo, jendea, tongo, tala bezan gaitu, no? Barrek bi urtetan, segidan irabazizun, bai. Oso ondo ibilizan, bai. Eta, bueno, badaude, gero, Remiro, Ricardo Remiro, Eulatekoa, Mausitxa, Elgoi Barkoa, Jon Etxebarria baita, Bizkaitarra... Bai, bada errepikatu duenak, ez da? Batzuk errepikatu dute, bai. Ona. Hor ikusten da, bueno, maila bat hartzen dutena, gero... Bai, mantenuten dutela, ez da? Hori da. Eta gero eharra da, zeo jartzen egiten duen, ez da? Zuen txapelketak, ez da? Esaten du, irabazte una, ja... Adi, ez da jo iristen gazta hurren urteako, ez da zoatuta, ez da? Ez. Irabazten duenak, dauzka salmentak ja bermatuta, nik esango nuke urtetan. Ja, hurrengo urte batzutako, ez da? Eta gaina izen bat hartzen dute, ez? Horrek ere harrotasun puntu hori ematen digu, ez? Azkenen ez da edozein hartzai. Da Ordizin irabaziduna, eta da Julen, eta da Joseba, eta da, bueno, jendek errekonozik iken du, ez, beraien lana. Eta hori oso polita da. Bai, oso polita, eta ja nola nahiko lan gogorrak dian, eta une oro hon berda, beti olako sariek, indarra mate du jarraitzeko, ez da? Buru belarri. Eta jende gaztea, eta, bueno, hori behar dugu, ez da? Sektorea bizirik mantentzeko, jende gaztea horri izan. Eta adibidez, jende hoi guztiak irabazten duenian, geho, salto badago urrengo txapelketan bat, o gio badago World Cheese eta holakotan, edo hau top esango dugu dala hemen, hemengo bai da top. Hemengo ari dagokionez bai, la Champions, ez da? Baina gero ja, hor asko juten dira, gero nazioarten eta aurkezten dituzte bere gaztak, eta Iazabal gazta ekoizlek, sari asko jasotzen dituztela, ez? Bai, estatu mailan, ez da? Eta nazioarteko mailan, egia esan, joen, ni historias abokadosekin asko ibili naiz gaztandegitan daola, eta zenba World Cheese dazkau hemen, urriak, bronze, plata... Gaina kategori pila badabe eta esan asko. Bai, pila bat iristen dia honea. Bai. Azkenian nik esaten dut, emateure bai, bueno, Idiazabal gazta, da gazta bat gu ospetsua gea munduan gazta horregatikan, baina gero ere bai zenba gazta desberdin tendian Euskal Herrian, Eta oso onak, Eta oso onak, nik behi gaztak, hauntzanak, nazketak... Orain nahi egiten baita ardilatxaren esnearekin gazta urdinak, baina oso onak. Bai, hor, bueno, lehen esan dutena aritz ganboakin bat egiten dute, geho arduan patxakin jarrita kanpotik, da ez dakizeta,
eharrak. Oso nahi tenute. Bai. Jo, gio aurreko batiane, gukin egon zan hemen, gazta urdin egitezun bat, bueno, reportaien genuen, behi gazta... Beinat? Bai. Horrek ordiziko azokan saltzen du. Ze ona, Oso nahi tendu, bai. Eharra. Bueno, lehen esan detena, hemen pixka sobratuko zait, baina ez larritu, Hau geo makarroi batzui buelta eta buelta manda bertan sartzeko, ezin hobe. Ni hemen triskantza iken nahi naiz, ezakit nahi nahi zen. A ber, lagunduko izuten pixkat. Ni usten dut, igual hola jartzen badeu. A ber. Igual hola, ez da? Hoi da, igual zea, arraiei asalak entzun dion bezala, horrela ingo deu. Eta ateakoa, hori da. Beitu, hau atea dio honei. Vale. Eta honei. Zu triskantzan da kiston triskantza. Eharra paria. Hemen, bator. Vale. Haure kenduko jau. Vale. Zateu freskoa berdula txistorra, baino pixka lehortutea salata. Vale. Hemen dana mamila kasuia. Vale. Ni usten dut horrekin, nahiko da kasula, bai. Vale. Oso ondo. Eta hau paretik kenduko izut. Eta ber, bolatxo egiten zemuz moldatzegean. Vale. Hau listo. Hoi listo. Barren gorrik badazkau. Gio tempurati pasatzeko listo. Eta bagoaz. Hau, venga, biluen hartien goitugu bolatxoiek, Vale. Hau, listo. Esan dakoa geho tempurati pasako ditugu. Eta baina, a ber, bolatxo hau egiteko. Irin pixka botaula eskuan. Hartu pixkat. Bertan jarri. Eta, hola ingo dugu zulotxo txiki bat. Jarrun txistorra sartu. Eta ni uste gutxi hartu tela izteko. Eta hau jarriko jo gainetikan. Hola itxiko deu. Horrela xe. Vale. Eta txistorra ikan ez da nien ikusten. Bora bildingo deu. Vale. Bat listo. Vale. Gutxi jarri barruan bestela tengo zego. Bai. Oso ondo. Goratze altzean noiz hasi zanen kantian histori hori. Beti da nik egon da? Ez. Hori hasi zan 1980an. 1980an. Bai, ni bizina izenetik bai. Horratik hortu. Eta Juan Mari hartzak izan zen. Erosten lehena. Bai, Bai. Eta goatzaltzea zema patu zuen, ozen bat izan zen. Bueno, garai hartan pesetatan. Vale. 12.000 peseta. 12.000 peseta. Basala. 12 euro gaur egun. 12 euro, Juan Mari, pixka gehiago. Eta 12 ez barkatu, ez esan dut. Ez, 60 inguru, bai. 60, justu ikan zango zen, 10.000 peseta. Oida. Orduan, 60, 12. Hortxe. Hortxe. Ez dakit ondo esan dute. Bai. Vale. Bueno, nahikoa zan, ordurako ere bai, Bai. Zema balioko zun pesetan gazta bateko orduan. Ez dakit, izan bat izango zan. Bai, horren amarrena, amarroa, Bai. Ondo. Nik hor badakat histori bat, gure etxene gertatu zan behin, gaztak arrizula aitak, erdika. Eta anaia iritsi zan parrandatikan, gau pasain da, goziak, eta gazta ikusizunan, eta ra, ogitartian sartu, eta antxe jantzun ez dakit 6.000 euro hola patu zitun gazta hori. Erra bokailu, zea. Ze bazekin zura nahiak, O eserrez, igual etzekin eserrez, baino, ondo intzun liserik eta talos euro, Gero baintzetun da sentia zitzaion, Bai, dudik gabe. Bueno, hemen txea egea. Esan dakua, horrek gio gazta botoko jau birrinduta, gio tempura ingo deuta barrengorrik pasako ditugu bertatik anta prejitu, eta hau esek hemen gelditze geha egiten, gio ere bai prejituko ditugula, baina lehen da bizi erreportai bat ikuste jungo geha. Ados? Eta jungo geha, noa, ondarre gaztandegira, seguran dao, eta erakutziko dugu nola kentzen dian, Idia Zabalgo gaztak. Goazen bertara. Kaixo, eguerdion Joseba, berriro ere seguran zaudete, ondarre baserri eta gaztandegian, nieneko goiburu naiz eta saiatuko naiz erakusten gaztak nolak etzen ditugun eta zergatik etzen ditugun. Hau da, garaibateko silo bat, baserrietan dena berrera biltzen dugu edo birziklatzen dugu, orduan daukagu, jundaneko 35-40 urtetan birziklatuta eta gaztak ketzeko erabiltzen dugu. Orduan ditu pare bat metro beraka, hor sartzen dugu sua, odokea, hobeto esan da, eta gaztak jartzen ditugu goikalden eta ketzen dira gaztak. Nire aitonak eta aitak erakutsi diate, baina hemen Aizkorri, Aratz, Barken Natural inguru hontan beti dago gaztak ketzeko ohitura. Gaztak hobeto kontserbatzeko sistema tradizional bat da. Eta ketzen zituen, gaztak hobeto irauteko, euliak ez jotzeko eta harrik ez izateko, lizunik gabe denbora gehiago mantentzeko.
Erdera zaten da bezala konservante tradizional. Zua piztuko dugu eta martxan hasiko gea. Temperatura azkenen gaztaketzeko sistema da ketze bat baino hotzean. Hotzean izan nahi du temperatura oso gora jun gabe. Orduan ze egiten dugu zua, egiten dugu egur berri nahiko freskoarekin tapatzen dugu, izerdi gehiago dauka, gar gutxiago egiten du, eta gero egiten dugu gure etxean ohitura da asunarekin tapatzea gar hori zukitzeko. Horrekin lortzen dugu ez hainbeste berotasun eukitzea gaztaketzen dian tokian. Saiatzen gea 30 gradutik bera egoten. Asunena, nik uste da nire etxeko ohitura. Nire aitak esaten du, bere amonak esatezula, asunak gaztaketuari ukitu berezia ematen diotela. Hainbeste urte da mazkigu asunak inketzen, oain ez goatzela aldatzera. Hau da altza, baina edo zeinekin ketu daiteke, batzuk kolore horiagoa, beste gorriztagoa ematen diote, ikusten da altza nahiko gorria dela, honek nahiko kolore gorrizta ematen dio, baina normalen ketzen dugu pagoakin, izan daiteke sagarrungoakin, geriztakin, elorri zuriakin zan mendian ohitura baita, azkenen, ezin da nadaketu pinu edo eukaliptoarekin. Bestela egur tradizionalaekin, ia edozeinekin, batzu denbora gehiago beharko dute, beste batzukin denbora gutxiago, ke ilunago egiten dutelako, baina ikusten dituzu gaztak, keak indar pixkat hartzen du bitartean, hauek dira otsaila bukaeran egin dago gaztak, eta oain pixkat hain izena saltzen hori da, orduan oain ketu egingo ditugu. Hilean behin 120 gazta inguru ketzen ditugu, eta gastatzen zaizkigunean berriro ketzen dugu. Normalean hori izaten da hilean behin. Kea berez da gatza bezala, un potenciador de sabor, ondo ketu ezkeo eta ondo erabili ezkeo. Goazen sartzera eta kea sartuko dugu, eta 5-6 bat ordutan nik uste ondo ketuta izango diala. Oain hasiko da, kez betetzen da, kea zirkulatzen poliki-poliki. Egin behar deguna da, noiz behinka vigilatu, ondo dagon, egur gehiago behar badu gehiago bota, ordu betez behin edo horrela, eta normalean, bi erdia alde batetik, ateratzen dugu, buelta eman bartzaile gazta guztiei, eta beste beste gutxi gara bera beste aldetik. Baina pasatu dira ordu mordoska bat, begiratu dugu noiz behinka eta idia kolore hartzen, ikuste dagoeneko ondo ongo diala, gaur eguraldi ona daukagu gaztaketzeko, ez du behar beroa handia ez da hotza handia ez da, pixkat eguraldi normalan txiko bat, goizean goiz eta freskurakin egiten dugu normalean gauza hauek eta jungo behateatzea. Bida, hemen ditugu azkenean guk egiten ditugun gaztamotak, kamaran ontzen 2 hilabete arte lizunarekin egoten dianak, garbituta, eta ketuta gaur egin deguna. Eta gero jatorrizten da pena bera saldu ditzazkegu 3 mota hauek. Hau ez da oso ohikoa saltzea, hemen euskaldunok ez daukagu ohitura handirik gazta lizunarekin eosteko, eta gehiena saltzen ditugu ohia denak otxuriak edo ketuak. Eta gure etxean tradizionala, ohiturazkoa, gure aitonak saltzen zuna, beti ketua. Guk etxean ditugu sariak aspaldi danik, adibidez, zerbait esateagatik orditziko saria, nire aitonak irabatzitun 1970ean, gurasoek, aitak eta amak 85 eta 2014ean, eta orain 2 urte, 2021ean irabatzen honik, así que, hortik ez gea bizi, baina, ez dira gaizki etortzen sariak ez. Gure gazta guk produzio txikitxoa egiten dugu, orduan saltzen dugu hemen, Ondarre baserrian, orduan norbaitek nahi badu gure gazta etorri behar du Ondarrera, etorri behar du segurara, nahia herriko harakina da, orduan bere agategian eta Ondarre baserrian, saltzen dira gure gazta. Joseba, eta ikusentzule guztiak, ikusi dugu nola ketzen dugun, Ondarreko gazta, Idiazabal gazta, hemen seguran, denok gonbidatuta zaudete, etorri, bai zu Joseba, bai ikusleak, nahi dezuenean, gure gazta erostera, gure gazta ketzen ikustera, nahi dezuene arte. Eskerrik asko eta agur. Ondo, eneko, earki argitiguk, txukundakaen, dana ketzeko eta, era berezia egia esan, eta zen gaztantegia erra, eta ze gazta, ai ama, Ikusiko dugu, lehiaketan alda hobea. Seguru bai. Seguru bai ez, ezta? Buru belarri. Ea suertia daka zuen, eta ea txapela atxea amate zuen. Bezarka da handi bat. Gu gurian jarraituko dugu hemen. Hemen, oliopioa jarri dugu berotzen,
eta bertara ingoitu du gaztatxo hauek bota eta perjitu, geho tempurati pasatuko ditugu barrengorrik, eta bota berdetena bertara gazta raiatuta. Lagunduko jazu tempura egiten, bale? Hemen dakazu ura gotzotza, esan duen bezala hobeto eta kurruskario gelditzeko, eta inberzu masatxo bat ez gelditzia fin-fina, baino potolo-potolo ere, erdibideko bat, bale? Ez dakit oso horrexak jarri diatu, baina, bueno, saiatuko gara. Errez. Zu bota irinonen erdila, junura botatzen pixkanaka, eta gelditze danean krematxo bat bezala, baina krema fin bat. Udan eguzkiak eman da geho gelditzean bezala krema, kolako zerbait, bale? Bueno, eta hemen txadakauna da, betu ja, ez negaina hemen ehundoko itxura hartzen tipulakin, eta inberdetena da, hause moztu, eta raiatu. Oso ondo, pene amatu gazak irigitzia batutan, Bai, hain polita da, Bai. Bueno, hor peatuta aka, irikiko deu, eta berze topatzen deun, ez da, begiak puntuatuko dugu bai hemen, Puntuatuko dugu pixka. A ber, ze ateatzean. Bueno, a ber, ze topatzen deun. Bueno, azteko eta behin, begitxon bat baka, pixka gehiagi, daka, marratua. Gritatxoren bat hemen begitxon bat. Bai, Balekua, bestean lixo, eta hemen kolore horila ondo, ez da? Ondo, bai. Barroaka uniforme dihola, ez da? Haure, paretal, ona. Bale, eta usaila ezin hobia. Ni beste batekin onduan ezingo nun esan zeintzan hobia. Idiazabal gazta gaina mozten da kuñatan horregatik. Hola, hartzen diozu zaporea azaletik baruraino. Negi esan pena matita azalak entzen dioen horiek, ez da? Gaina hauetan azala jaleik erazeo. Barroaino, ez da? Bai, ni iten diotena da guain, bueno, kuña batxo bat moztuko deu, horrela xe, bai, bizkinak enduko xio raiatzeko, eta beste dana barroa botako jo. Behitu zeitxura, gutxitzen dijoa, okerrenian irikiet igual, leku okerrenian. Baina, alare, eharra, hemen txeutziko deu, biztan, eta bueno, garatu pixkako ofradian, bakit antolatzen dezuela egun handi jau, eta esan dezuen beste hainbat gauzare bai antolatzen dituzuela, ez da? Bai, adibidez, lehenengo azoka berezia egiten dana ordizin izaten da, Pasko asteko asteazkenean izaten da hartzain eguna. Eta hor adibidez, aurkezten da Idiazabal gaztaren denboraldi berria. Eba berrian, lehenengo gaztak egiten dienen, aurkezpena egiten da, eta gazta mozte ekitaldia. Beti gonbidatzen dugun horbait, gazta hori aurkeztea, gazta moztu. Irikitzea, eta ea zetopatzea hor. Eta ekitaldi hori ere, kofradiak antolatzen du. Sortutakoa da, eta gero udalaren babesarekin antolatzen duna. Gero, dago gure lehiaketa hau, eta gero dago ordizia txapeldun. Dala, ordizin lehiaketa, iraieko lehiaketan, azkeneko 10 urtetan irabazi dutenak, beraien artean egiten dute txapelketa. Txapeldunen txapelduna, hori da. Eta hori ere, kofradiak. Hori dana zuek antolatzen dezu. Bai, eta gero hortaz aparte, azken urtetan ere hasi gea, dastaketak egin. Juten gea, Euskal Herrin eta Euskal Herritik kanpo, Idiazabal gazta eta atzetik dagoen guzti hori baloren jartzea eta dastaketak antolatzen die, eta arrakasta dexenteken gaina. Zein izan behar da kofradian kofrade izateko? Idiazabal gazta maitatu eta laneako gogoa izan, besteik ez. Eta horrekin aurrea, ez da? Bai. Bale. Eta hor duen edonor aldu sartu, ez da? Edonor sartu daiteke, bai. Bueno, zemuzko itxura hartzen nahi da, oso ondo zoaz. Ezin jo, oso ondo. Nik botako nion pixkatur gehiago, baina ez gehiagi, pixka gehiago, bai. Eta irina gehiago edo la nahiko? Irina nahiko daka, eta hoiei bueltan mateko nik uste dordakasunakin nahiko izango gala. Bai, hemen gazta ia udana botako jot, hau jarriko esnegai horren gainean, zua jetxiko jot, eta gero hasiko naiz prejitzen. Igual, aurrenak bolatxoak ingoitut, eta gero ondoren barrengorrik. Bueno, eta gaur ordizin, egun handila dala, Idiazabal gaztan egunaz gain, Euskal Jaia. Ze topatuko deu, zenba gauza daude harnetan? Gaurko azoka esan duten bezala, da azoka berezia, hor guk asteazkenero, daukagu plazan, gure basaretarrekin azoka, baina gaurkoa da, askoz zabalagoa. Postu gehiago egoten die, barazki eta fruitu lehiaketa egoten da, perretxiku erakusketa ere bai, Pirenaika ganadu lehiaketa baita ere. Animalik eta danetik lehiaketa, bai, ganadua, Euskal Herriko oio lehiaketa ere. Ope, bai, nahiko lehiaketaz beteta da, azoka potentia izaten da, bai, gaurkoa, bai. Oso, beti da potentia bertako azoka, eta gaur aretak egiago, ez da? Eta gero, barratxaldean, pelota partiduak, herrikirol erakustaldiak, bai. Egun oso politia da, Iesan... Zautzen bera, goiz-goizetik hasi eta gau arte, ez da? Girua. Hoi da. Bai.
Ona. Eta denboa baukazu zuek parranda pixkatiteko, egun hortan buru belarri otezeate historia honekin, zer dutan iztea zuen momentua, noiz esate zuen ja txapelatea da, pixka jaso? Guk egia da, ja bukatzen danen lehiaketa, ja arnaz pixkat hartzen dugu. Izaten da, momentu, pixkate, ez? Orduritasunak ere izaten die, hoi pasatzen danen ja arratsalden gozatzen dugu, ja lasaitzen geha, eta ja beste modu batea bizitzen dugu, bai. Zeiten dezu, no, dantzagunia dauden, edo... Bueno, nik egun hortan beti gurasun etxen bazkaltzen dugu. Izaten da, herriko jaietan bezala. Familio bazkarie, etxekok. Eta gero atxalen, apote batzuk, eta, esan detena, berrikirolak ikusi, gurasok normalen pelota partidua jun, Urtero atzeko zoz ejate zuen zer dago menuan, egun hontan, zuen etxian. Baina igual hankasartuko ez. Epa! Enaiz exactamente guatzen ze jaten dugu, baina nire etxen beti, más o menos, amak antzeko menua jatzen. Antzeko menua. Baina hori askua, o gixatuen bat, edo sopa erbat. Igual, arkumeare, holako... Zeo ze berezia, egun berezi batentzako, ez da? Oso ze berezia, bai. Bueno, betu ze bolatxo bereziak inditugun, Hauek, bale. Eta, bale, manikoa. Zirona dute, itxura eharra, bai. Eta hor ikusten dut, etorri zehala hemen domina batekin. Bai. Zer da domina hori? Hau jartzen digute guke kofradian sartzen geanen. Bai. Hori egiten da kofradiako kapitulu egunean. Eta gure jaieguna. Bai. Eta orduan jaiegun horretan izendatzen die kofrades de numero edo esaten dana, geanak lanen gauden kofrade horiek, eta gero orezko kofradeek ere. Eta orduan, sartzen gean momentu hortan juramendu bat iten deu, esaten deu, errespetatuko deula, ia zabalgazta, zabalduko deula, eta guzti hori. Eta gero, ia jartzen zaigu, gure kapa edo, ni gaur honekin ez bakarrik etorri naiz, baina gu juten geha, gare bateko hartzaien blusa, txapela nere gazta daukeu, eta horrekin juten geha beste kapituluta. Bakizu ni zarauzko euskal jaitan ateatzen naiz txapela batekin gazta dakana, aitak ekarritakoa bertatikan. Baitango da kofradiakoa, seguru. Kofradiakoa, nahiko txikilla, txapela. Baina dotoria. Eta mundu guztia beti esatik, ire gazta! Eta ezautzen, nire txapela, bai. Eta horre askokin ematen de gainea. Bai. Ona. Bueno, hemen txau. A ber, ze musatetzi zeizkigun, guain barren gorri hauek, Beitu, inbiar deuna da, vuelta eta vuelta. Horrela xe. Hartu. Piskat hemen utzi. Eta, hau flotatzen geldituko, barren gorri, nahiko flota harina data. Bueno, baingo deuna da, hemen geldituko da, perretxiko hauek. Prejitzen, eta orantxe gatoz prejituta daudenean, platera gatzea. Ados? Oantxe arte launa. Bueno, Leire, bukatzen nahi da gure errezeta, eta seguru aski ordizin lehiaketa ere bai, ezta? Bai, oantxe. Momentu garrantzitsue. Zenek irabaztu normalen lehiaketa? Zenbat ondutakoak eamateitue? Normalen udaberrin egindako gaztak izaten die. Iraien irabazten duna, izango da, maiatza, Iru lau hilabete manzio. Gutxinez zenbat euki berritu idia zabal izateko? 2 hilabete. 2 hilabete gutxienez, ezta? 60 egun, 11, minimo. Bale, 11 60 egun gutxienez. Oida. Baina lehiaketa inoiz ez du eramaten bat igual 9 hilabetekoa, urte betekoa, hola... Ez da oikoa. Ez da oikoa, no? Ez da oikoa. Bada, jendia asko gustatzen zaiona, iepala. Ietorri honea. Egia esan gaur egun gazta oso ondutan nahi dunak, etxea eraman behar du eositan gorde, zeatik gaztandegitan gaztatu iten dira, ez da? Hala da. Eskutatik entzen dizkie, eta eskerrak. Zorionez, hori da. Bai. Hori da. Egia esan, gazta bat behin oso onduta da honean, zeitea, lehortzen juten da, pixap, gatzatua bezala gelditzea, ez da? Hori da, bai. Sabore kontzentratu iten dira, ez da? Hori da, bai. Eta, normalen lehiaketatan ondo ibiltzen dinak, eta irabazten dutenak izaten die, 4-5 hilabeteko gaztak. Hori da. Bueno, behitu hemen, ze gazta, Idia Zabalen gaztan saltzein dugu, eta botako diu gure barrengorrin gainetikan. Barrengorri bereziak inditugu gaurre bai, Bai. Oi askoz beteta. Eta Idia Zabal saltza gainean. Horrei berde pixka falta zaiore bai, Harreko jau, perezil pusketa bat, eta ingo deuna da, behitu, 2, 3, bolatxo gainean jarri, eta hemen dakau, gaurko, gaztak indako platerrear bat. Eta eskerrik asko etortzeagatikan, eta lagunak, hemen gelditu, zeatikan gaur egun goantxe dator, eta bertan esango, ez da? Notizitan horrateakoa, irabazlia. Irabazi dezala
onenak, baina jakin izazuet denak gaztagile eharra zeatela, eta dano jarraitu buru belarri gutzako gazta eharrakiten. Eta zuek bai, antolatzen eta dan egiten. Eskerrik asko tortzeatik, Leire. Eskerrik asko. Agur lagunak.